Zoriona zuri, zoriona zuri, zoriona gentzane, zorionak beti. Badatoz berriro ere Gernika Lumoko jaiak eta horrekin batera kartela ere bai, kartela aukeraketa. Oraingoan norden irabazlea jakinarazi dute Gernika Lumoko udaletxetik, hain zuzen ere kulturretxean erabaki da irabazlea, eta 15 proposamenetatik Gentzane Azpiazuren jaizen orduek irabazi du. 35 urteko neska gaztea da Gentzane Azpiazu, gernikarra eta diseinatzaile grafikoa. Kartelaren izenburua esan bezala, jaizen ordue da, eta lehiaketara aurkeztutako 15 proposamenetatik irabazi duena da. 2 urte igaro ondoren beraz, Gernika Lumoko jaiak ospatuko dira eta badago 2022ko kartela.